nik uste dute oso simplea dela eta galdera bat egin dezakegula gaur hemen bildu diren milaka pentsiodun eta alargunei, ez? Nor nahi dute gestionatzea bere pentsioak eta nun nahi dute erabakitzea pentsio horren kuantia zenbatekoa izango den. Itxulapikoa ustu dutenak edo euskaldunak. Eta nik konbentzituta nago, ezein izan da ere ideologia hemen dagoen jendearena, denek askoz gehiago nahi dugula hori Euskal Herrian egitea. Hori da erabakitzeko eskubidea, hori da erabaki behar dena, eta azkenean hori erabakitzea buru jabetzaren inguruko apostua egitea da. Por las pensiones, movilizaciones.